Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Jon Mayordomo dugu gurekin, Pleura taldeko gitarra jolea. Goazen berarekin hitz egitera eta ea zer kontatzen digun. Ba, ongi etorri, Jon? Mila esker honitz. Zer moduz zaude? Ongi, zu ongi? Ni ongi, Vale. bai, betiko martxan. Etxean bezala, hemen ja xaloa nire bigarren etxea. Vale. Orduan, nola definituko zinatekezu pixka bat, arte eszeniko edo... Bueno, ni musikaria naiz, gitarra jotzen dut, lehenagotik saxofona ere ikasi dut eta pianoakin nabil. Egia da nire proiektutan gitarra jotzen dutela beti, ez? Azkenean gehien landu duten instrumentua delako, baina musikari bezala konsideratzen naiz. Ikasketak ditut soinuarekin erlazionatuak ere. Eta, bueno, artearekin duten lotura hori da, ez? Azkenean talde bat dut, Pleura izenekoa. Talde gehiagotan egon naiz, Arkabekin egon naiz berbena jotzen, Pleura baino lehenago Lamian jotzen duen, bertze talde akustikoat Pleurako abeslariarekin, Olaiarekin. Eta hortan gabiltza, borrokan, bantxo-bantxo. Oso ondo, baita ere, ikuzu, artearekin edo lotuta dauden ikasketak, soinu eta... Hoi da, egin nuen ikusentzunezko erdi mail bat, eta gero egin nuen goi maila, baina ja soinuarekin lotuta bakarrik, hori da. Eta gainera, txibatu ditxoitxo batek egon zinela xaloan ere... Bai, hau ez duen ezagutzen, bertze xaloan, Gorondozeko xaloan egon nintzen, baina bai, gustora. Bai, arras gustora. Eta txikitatik egon zara musikarekin jolasean edo nondik dator? Bueno, ni hasi nintzen solfeon 6 urtekin, azkenean lagun min bat nuen bera hasi zen solfeon, ni ere, berak jo hartzen saxofona, eta ni ere. Hola izan zen, nire etxean musika bai haitu da, baina ez dut musikaririk familian, ez? Familia hurbilean ez daude musikari sobera. Eta, bueno, azkenean solfeo egin nuen, inertziaz, gehien bat, behin apuntatua zaudela, nire gurasoak erantziten apuntatzen bazara, akitu behar duzu, ez? Azkenean betikoa egin nuen, inertziaz, eta gero, bai egie da, musika gustatzen zitzaitela, eta musika honditzen zuten duela, ez? Eta gero saxoakin hasi nintzen gauz desberdinak jotzen interesa sortzen zidatenak, ez? Eta beti nahi izan duen gitarra jo, baina ezkenean Elizondoko musika eskolan ez zagoen gitarra, eta ez zagoen, hasi zen 2018an edo. Eta hori, 2018an hasi zelaik, apuntatu nintzen gitarra klasikoakin, eta gero hasi zen ere aldi berian Elizondon bertze gizon bat gitarra klaseak ematen elektrikoarenak, eta hasi nintzen. Ematen du ere, kontatzen nahi izenagatik musika eskolak egin nauela musikari, baina da pixket gehiago esplikatzeko ze lotura duten txikitatik musikakin, ez? Horai dela guti izan ginen bertze elkarrizketa bat, Klaken abeslaria eta ni, Olaia eta ni, eta justo kontrakoa eman genion egurra musika eskolei, ez? Hoi bertze, nik uste musikari gehiago egia da, erakutsi nahuela haunitz, horre egotea, ez? Azkenean base batzuk hor dituzu. Teknika edo, ez? Teknikoki edo teorikoki nola funtzionatzen duen musika, baina gero ulertu dut. Eta egia da, kreatibitate prozesu hori ez ditela musika eskolak sortu, ez? Azkenean, Olaia ere nirekin etortzen zen solfeora, biek erosi ginen gitarra bat aldi berian, hasi ginen gelditzen, eta biek hasi ginen, pixket salseatzen eta ikusten zer egin genezakegun musikakin eta saiatzen sortzen, ez? Eta hoi, ensaiatzen, ere, jo que se, ezagun duzun musikarien erreferentea segituz edo, egin dugu gure bidea eta hortan gaude. Beraz, zure ikuspuntutik baude gauza edo alde positiboak eta negatiboak musika eskola batean formakuntza izatearekin lotuta edo?
Bai, nik uste ez musikan bakarrik edo zein arteetan, bueno, hemen dugu ez, arte eszenikoak soz, uste dut argi dagoela zergatik den hau. Egia da eta ez nagola jende handitzek erten du ez, adibidez musika erakutsi beharko zela modu kreatibo batean. Nik ere uste dut garrantzitsua dela jakitea partiturak erakusten. Azkenean zuk formatkuntza bat eskaintzen baduzu musikarekin lotuta, ere erakutsi behar duzu irakurtzen. Nik hoi uste dut. Teoria guzti hoi ere uste dut beharrezkoa dela. Eta ere uste dut adin batzuetan 6-7 urtekin zaila dela sorkuntza edo lantzea ez badituzu erramienta batzuk. Ez? Egia da gero nik konposatzen dutelaik ez dutela sobera teorian pentsatzen eta egiten dutela gehiago niri betetzen ditena edo lo que sea, ez? Baina bai uste dut ja badituzulaik base batzuk pauso hori egon barko zela hezkuntzan barrenean, ez? Gehien bat erakustea ikasi duzun guztia ze aplikazioa duen, ez? Ikasi duzun harmonia horrek ze aplikazio duen. Eta izatea pixket, pues hoi, nik uste lantzea kreatibitate prozesu hoi ikasi duzunaren teoriaren gainean, eta gero ere teoriatik kanpo, azkenean arteak ez ditu limiterik, ez? Zientzia bat da, baina zientzia horren barnean askatasun haunditz dago, eta azkenean diska hoberenak edo idazle hoberenak beti izan dire ez dakit formula utzi dutenak, ez? Claro. Baina egia da, bai, formula hori hausteko ez, formula jakin behar dela, ez? Nik uste dut baietz. Bueno, gero bada jendia ez dakiena formula hori eta direla leyendak, ez? Mitoak. Baina nik uste ongi dagoela ere, hartzea bi mundutatik, ez dakit, aplikazio bat, ez? Eta gero esan duzu, zientzia bat dela, ez? Kurioso, ez? Baina egia da, musikak oinarri matematikoa daukala, ez? Batzuetan, osea... Nik uste dut baietz. Egia da dela zientzietatik seguraski zientziakin lotura gutxien duena, ez? Nik uste azkenean zientzia da, azkenean analizatu delako, baina nik ez dut hola sentitzen. Nik musika ez dut zientzia bat bezala sentitzen, ez? Azkenean zientzian barnean emozioak ere sartzea dituzu, baina ez ditugu hola sentitzen. Nik uste dela modu bat definitzeko zer den teoria musikala, ez? Baina gero nik musika egunerokotasunean ez dut zientzia bat bezala sentitzen izanen da, pues, igual bai, ez dakit, zer da zientzia, ez, azken finean. Niretako musika nik konposatzerako orduen eta nire proiektutan lan egiterako orduen azkenean lan egiteko modu ez saiatzen naiz aldentzen hortik, saiatzen naiz ez pentsatzen ze akorde jotzen duten, ze funtzio duen akorde bakoitzak, melodiakin ze tentsio. Gero batzen naiz analizatzen gai naiz izendatzeko, ez? Baina saiatzen naiz hortik aldentzen, azkenean saiatzeko ez dakit oiniken lortu dudan edo ez, nik uste dut oraindik hor nagola borrokan ez, baina ahalik eta originalen izaten, ez dakit. Eta zuretzat zergatik da garrantzitsua musika gizartean? Hombre, nik uste azkenean, ez dakit, imaginatu pelikula bat banda sonora gabe, ez? Azkenean guk gure egunerokotasunean denek badugu kantu gustokoen bat, eta azkenean kantu gustokoen hori beti dago lotuta nire ustez zure emozio batzuei edo bizitzako etapa bateri edo momentu bateri, eta nik uste beti ematen diola bisitasun hori biziari, ez? Azkenean edozein arte bezala musika uste dut gainera dagoela arras globalizatua, ez? Industria badu bere alde ona eta bere alde txarra horrek ere ez, baina globalizazioaren barne musika dago en plan arras sartu, eta ez dakit, ni beti gaten naiz kotxean musikakin, emozioak lantzen laguntzen dit musika entzule bezala ere, ez? Eta uste duten nahi pasten zaigula. Gehientsuak zaila izango zen bizitzea musika gabe, nik uste. Horai ezagutzen dugula zer den bizitzea musikakin, ni ez nintzen gai izanen musika gabe bizitzeko, baina ni musikaria naiz, baina entzule bat nik uste ere zaila izango zela beretzako ere ez, hoi kentzea bere bizitik. Norbaitek ezaten bali maizu adibidez, nik ez dut musika gustoko. Sinetziko zenduke edo... Ez, egerran ez. Egia da, gaudela epoka batean, ez, nik uste dut zapin musikal hortan ez, azkenean
badugu hainbertze aukera, ez bazaigu gustatzen kantaren lehenbizko 30 segunduak edo minutu aldatu dezakegula, badelako oferta handitz, ez? Musika ez zaigu gustatzen, ez dakit, igual ez duzu nik bezala maitatuko, ez? Nere bizia musikaren inguruan dago estrukturatuak kasi gaur egun, ez? Baina seguru dela kantu bat erlazionatzen duzula momentu batekin, ez dakit. Bueno, eta gainera guztia da musika, ez, azkenean? Hoi da. Baita ere soinuak eta... Bai, hemen nik uste sartzen gaela filosofian, ja, ere, ez? Aber, zer den musika, zer ez, soinuak, musika den, nik ez dakit erantzuten. Hortan, ez dut nahi, en plan, ez dut nahi esplikazio bat eman, ez dut argi ere ez noraraino konsideratu musika eta noraraino ez, egonen da jendia prestatuago, ez dakit. Hoi da arloan nahi agutena ez sartuz, ez dakit erantzuten, egia erran. Zure bidea egiten ari zara, ez? Eta orain bazaude baita ere, formakuntza profesionalago bat hartzeko, zorian, ez? Hasiko zara kontserbatorioa? Bai, hori da intentzioa, horten frogan sartuko naiz, egia da, komentatu duten bezala lehenago, ez nagoela sistemaren naizela sistemaren aldekoa, baina azkenean sisteman barne egoteko pastu behar diren muga batzuk, eta azkenean ni ez naiz ikusten, ez dut uste aukera izan dutenik, ojala baietz, kontzertuak ematetik bizitzeko, baina ez da ikusten ere ez 50 urtekin kontzertuak ematen nivel profesional batean eta intenso batean, en plan regularidade batekin, azkenean mundue funtzionatzen duen bezala, eta zu behar duzu soldata bat ez ailegatzeko hilabete bukaerara. Eta uste dut dela, aparte klaseak emate gustatzen zait, klaseak ematen ditut gitarranak ikastolan eta ibili naiz ere solfeo ematen, musika eskoletan suplentzia batzuk egiten. Eta gustatzen zait ere erakusketa, eta uste dut sistema aldatzeko, sisteman barnean egon bartzaela, desgraziz, pastu hart duzu hortik, ez? Hortan nabil, azkenean hortan hoi prestatzen, hoi ikasteko eta hortaz bizitzeko, ez? Eta orduan zu, orain bai nahiko zenukela zure taldearen kontzertuetaz bizi, ez? Hori izango litzateke zure... Ez dakit bizi, baina azkenean lana handitz bada eta bai nahiko genuela. Gehien bat egiten dugu lana gu disfrutatzeko, eta beti egiten dugu berdina. Zein da zuen ametsa, izatea prozesua arte izan den bezala eta ez konposatzea derrigorrez, azkenen beharrez konposatzen dugu, ez? Baina ez konposatzea urte amaiera hontan disko bat atratzeko, kaleratzeko, konposatzea gure behar bat delako eta gustora egiten dugulako. Baina barnetik ateratzen den beharra, ez? Hori da. Eta kantak egitea guk nahi ditugun estiloa, solastean nahi dugunaren inguruen hori akitzen delaik, seguraski taldeak ituko da, ez? Uste dut oraindik urrun dagoela momentu hori. Espero dut, gehien bat. Baina, azkenean bai da, azkenean egiten duzula haunditz eta eskertzen da, ez? Ametstu duzun kontzertu horietan egotea, edo zure musikari erreferenteak zure diskoa entzutea, zure diskoa eroste baino gehiago, azkenean erostea eskertzen da. Entzutea, ez? Baina entzutea eta baloratzea egiten duzun lana, ez? Nik nire taldetatik hoi espero dut. Azkenean gero dirua sartzen bada, ongi egonen da gehien bat diska hobeak grabatzeko eta azkenean baloratzeko egiten den lana lan bat delako ere, ez? Baina ez da gu ez gaude hortaz momentu hoketan. Orain egia da, atortxuko udan joko duzuela, ez? Hoi da, bai. Kartel, potente batean. Bai, baina nola sortu zen Pleura edo, noiz hasi zen edo... Pleura baino lehenago, komentatu dizut, grabatzen hasi baino lehenago, ez? Bertze Lamiakin ibili nintzela ere, Olaia eta nik sortutako taldea zen, gehien bat bertsioak jotzen genituen, baina hasi ginen ere gure kantak konposatzen, eta ikusten genuen nahiko limitatuak ginela elementu aldetik, ez? Azkenean gitarra elektriko bat, akustiko bat eta hots bat, hoi zen gure taldea, eta konposatzeko nahi genuen elementu gehiago izan eta bertze estilo batzuk egin ere, ez? Azkenean folka egiten genuen eta nahi genuen plazetara ailegatu eta bertze publiko batera ailegatu. Orduan, Unai Urrozekin solastu genuen, bateriakin, hasi ginen ensaiatzen, sobera definitu gabe ze estilo egin nahi genuen, azkenean denek entzuten genuen musika
nahiko desberdina, estilo aldetik, eta saiatu ginuen egiten disko bat denak eroso sentitzeko, ez? Estilo aldetik eta interpretazio aldetiko, da. Eta hasi ginen, ensaiatzen 2018an edo, konposatzen, gero Julen etorri zen ere ensaiatzera, Leitzakoa, bajista. Eta 2019an eman ginoen gure lehenbizko kontzertua, egin zen festibat dirua biltzeko kantzerrearen investigaziorako, Borobileko ertzetik. Guk egin genuen festiko kantua, ez? Eta hori izan zen gure lehenbizko kontzertua. Eman genituen bertze 3 kontzertu, eta egin dituen kanta nahiko gureak zirenak disko bat grabatzeko. Azkenen gu argi genuen nahi genuela hasi kontzertuak ematen gure kantekin, ez? Ikusten genuelako bi arrazoiengatik. Ikusten genuen azkenen bertsioak jotzen baduzu eta bertsio mitikoak jotzen baduzu, gero zure kantak jotzen duzulaik jendeak eskatzen dizkizula bertsioak, eta aparte ikusten ginen gai ginela egiteko bertsio horiek bezain kanta onak, ez? Edo bagindola kapazitatea edo potentzialoi edo gogo horiek gure musika egiteko. Eta orden izan zen jotzen hasi eta 2019 amaieran jaginen Josu Erbitekin diska grabatzen, ez? Eta gero pandemiagatik desente atzeratu zen diska horren kaleratzea edo, ez? Eta 2020an atera genuen diska, Maldito Recordsen eskutik. Zeleno komentatu diazu, hori ez, justo pandemia hasi zenean, egin bartzen utela plazaratu, beste kontu batzuengatik ezin izan zen utela, baina justo izan zena hor, ez? Berez martxoan nahi genuen kaleratu, baina azkenean gero pandemia izan zen, ikusi genuen azkenean nahi duzu zure lana aurkeztu, ez? Publiko baten aintzinean eta kontzertuak jo. Orduan ezin zen, gero akitu zen lehenbizko konfinamendu potentea, ez? Zuda llegatu zen, baina ere ikusten genuen kontzertuak ez zirela hasten martxan, ez? Pentsatu genuen diska atra, azkenean jendeak badu denbora libre gehiago entzungo du, baina gero baduzu ere industriak nola funtzionatzen duen badakizu, eta kontzertuak lortzeko gaur egun desgraziz promotoreak segiduan uzten dute diskoat zarra bezala, ez? Nik uste dut azkenean musika ez dela zartzen, baina ere baginen beldur hori, ez? Lan hori kaleratzea, izatea harrera hon bat, baina gero kontzertuak hasi orduko ja ez atratzea kontzertuak edo zarra gelditu zelako komila tartean, ez? Ez zai gustatzen zarra hitza, baina ulertzen da nik uste, ez? Bai. Eta ja erabaki genuen ateratzea, gehien bat hasi gindelako kanta berriak egiten eta ikusten genuelako talde bezala eboluzio bat bazela, ez? Eta ikusten genuen guretzat bai aizela pixket atzean gelditzen diskoi eta baginduela beharroi kaleratzeko. Eta Gabonetan edo kaleratu genuen, hortik, 2020ko Gabonetan, jotzen hasi ginen eta konten gaude lortzen ari garenakin, ez? Uste dut gure neurrian eta gure baliabideekin nahiko lortzen ari garela. Nola izan zen lehenengo sentimendu hori, ez? Kaleratzeko zorian eta batean pandemia bat, ez? Nola izan zen egoera hori zuentzat? Gogorra izan zen, baina gogorra izan zen arloa unitzetan dendako bezala, ez? Azkenean gu bagenek egun lan hori hor zagola eta lana gure ustez ongi zagola egina, ez? Orduan, izan zen pixket txasko, baina bertzalde batetik ere baziren gauza unditz mugitzeko eta disketxe bat lortu genuen justo pandemian, hartu genuen gehiago pentsatzeko denbora genuela bertze goz batzuetan lan egiteko, ez? Azkenean ez baduzuela pentsatzen frustrazioak irabazten datzu, ez? Disketxe bat baita ere aukera ematea, gazteok garen hori, zaila da baita ere, ez? Bai, hori da, azkenean gu ibili ginen, disketxea bilatzen, eta Malditori gustatu zitzaion gure lana, eta nik uste ausartak izan zirela gehien bat, disketxa honditzek edo bat baino gehiago errantzigun gehien bat interesgarria dela gure lana, gustatzen zitzaiola egiten genuela, baino pandemia garai hortan ezin zirela proiektu berri batekin hasi, ez? Ez dakit, Malditoseri gustatu zitzaion, eta erabaki zuten gurekin lan egitea, eta eskertua gaude, azkenean uste dugu. Uste dugu ere, talde bat autogestionatzen aldela, baina honitzetan zailagoa da, ez baduzu boom bat egiten edo, jende honitzek ez datzu hain serio hartzen. Eta prentsak eta olako, prentsa honitzek uste dugu,
egin digula kasu Malditosekin egoteagatik, ez? Pixket tristea da gu talde bezala berdina garelako. Baina uste dut nahi baduzu publikoa zabaldu, modu erraxena hori dela, ez? Eta, bueno, azkenean erabaki hori hartu genuen, talde bezala. Eta gero baita ere esan duzu, taldean estilo ezberdinetako jendea zegoela eta musika ezberdina entzuten zuena eta egiten zuena, eta nola definituko zenukete zuen musika? Nik uste modu global batean biltzeko rocka egiten dugula, ez? Baire kantu kaineroagoak, baire kantu poperoagoak, baire influentziak ere, ez dakit, elektronikako estribilloak ere badute influentzia gure musikan, folkak badu gure musikan influentzia, euskal kulturak eta mitologiak ere uste dut baduela, ez? Kutsu hori gure musikan. Baina nik uste dena distorsio batekin erlazionatuta, ere uste dut berezitasun hori daukela azkenean Olaia emakumea dela eta estilo hauetan ez dela inbertze ikusten ahots melodiko bat eta uste dut horrek ere hausten duela edo desberdintzen digula, ez? Bertze taldeen gan. Ez dakit, nik hor sartuko duen, rock batean, ez dakit gruntxa ere errandakute egiten dugula, rock alternatiboa, indie rock haitu dut ere. Orduan, pues bueno, ez zai gustatzen ez soberain kasillatzea, uste dut momentuoketan hau egiten dugula, baina pertsona bezala ere evoluzio bat dugula, ez? Orduan, ikusiko dugu, ez dakit, zuek erabaki. Hori da, ez, baita ere, diozuna, ez, orain hau egiten ari gara, baina nor daki, ez, hemendik 5 urtetara. Bai, hori da, igara kanta berriak konposatzen eta ikusten dugu evoluzio bat badela taldearen barnean. Uste dugu oraindik pleura soinu hori hor dagoela, ez? Saiatzen gara bederen talde bezala soinu bat izaten, baina aldatzen direla gauzak. Uste dut esentzia hor dagoela, baina bai, uste dut kantuak pixket desberdinak direla, baina ez dakit, bertzen landarekin erlazio bat duela ere, ez? Eta euskeraz sortzearena, hori baita ere izan da, hartu duzuen autua edo zergatik? Bueno, gu hola sentitzen genuen hasieratik. Egia erran ez genuen eztabaida bat izan. Nik uste hasi ginen momentutik, etzen eztabaidatu ze argi zegoen euskaraz egin behar genuela, ez? Zergatik, uste dut ere, baloratu behar dela baduguna, ez? Eta bertze gauz bat arrabia ematen ditena, hau ditzen zuten dutela orai dela en plan euskal musikariei, en plan musika komertziala egiten dutela edo saldu direla, ez? Nik uste dut komertziala eta euskera ez dela hitz sobera iduritsuek edo ezin direna sobera lotuz. Nik uste euskaraz egitea zerbait nahiko apostu potentea dela hasieratik eta ausarta dela, ez? Nik uste dut ere gaur egun errazagoa dela euskaraz musika egitea edo errazagoa baino lortu dugula gehien bat estilo aldetik. Gaur egun haitzen alduzu nahi duzun musika estiloa euskaraz, ez? Eta uste dut hori ona dela, eta ematen du, nik hau nitzaitzen dut, ez? Adibidez berri txarrak egin duelna eszepzio bat dela, baina ere ikusi behar dugu musikari hau nitzek non grabatzen duten, azkenean dena ez da mainstreama izan behar, mendik kanpo ateratzeko. Eta uste dut, euskaraz sortzea apostu bat dela, ausarta dela, nik uste dut guk egin dugula ere hola sentitzen genuelako eta euskaraz bizitzen dugulako gure bizitzako arlo handi bat, ez? Baina, nik uste hortaz egin dugulako, ez dugu hortan pentsatu ere ez. Eta gainera, estiloari begira, diozuna saldu direla edo, azkenean, euskeraz dauden orain estilo ezberdina dira baita ere gizartearen, islada baita ere, ez? Igual... Claro, hoi da. Globalizazioa toki guztitara haietu da, zori txarrez edo zori honez. Hala da, eta euskarako musikan ere nabaritu da, ez? Eta Tortxu Rockeko kontzertu hori nola sentitzen duzu edo nola izatea nahiko zenukete? Azkenean guk kontzertu guztietan saiatzen gara dena ematen, ez? Gero egia da, gaztetxeko kontzertutak batzuetan direla hoberena guretzat, ez? Saiatuko gara planteatzen kontzertu bat gehiago, badakigu ez dela kontzertu bat gehiago, azkenean kausa bat badelako horren atzean, ez? Borroka bat badelako eta kontzertu horiek ere baduzu responsabilidade batzuk musikari bezala uste dut.
Eta gero azkenean, delako kontzertu bat ni egon da naiz atortxutan, eta beti amestu duzu olako festi batean egotea, ez? Orduan, saiatuko gara ahalik eta kontzertu hobena egiten, uste dut kontutan dugula ere zergatik egiten den atortxu eta zertaz egon behar garen hor, hori uste dut dela garrantzitsuena, ez? Bertzenaz etzen eginen. Eta bertze kontzertu bat bezala, baino egia da bereixia izanen dela guretzat, dudik gabe. Baita ere, imaginatzen dut, zuentzako referente izan diren beste taldeekin, ez? Beste taldeekin batera joko duzuela eta hori baita ere izango da... Bai, hori pastu zitzaigun hori dela guti, Durangoko azokan egon ginen. Eta kuriosua zen, azkenean Durangon erlazionatzen zara, ez? Jendea unitzekin eta musikaria unitzekin. Jendea unitz ezagutu ginuen eta bai izan zela arraspo egiten, plan, admiratzen duzuen jendea ezagutzea eta ikustea jende normala dela azkenean, ez? Bai, ez dakit, pollita da, gero totemen Lierrekin joko dugu ere apirilan, ere aukera pollita da, azkenean gustatzen zaigu gaundiz talde hoi, eta bai badugu kontzertuak kointziditzen duguna kolako jendearekin, ez? Willis Drummondekin ere kointzidituko dugu apirilan, eta bueno, ikusten dugu ere, hasi dela jendea baloratzen gure lana, eta hasi garela pixkanaka hor barnean sartzen, eta konten gaude, ez? Azkenean ez digu inorek deus oparitu eta nik uste arrotzeko zerbait dela edo harro egoteko zerbait dela. Eta gero baita ere, SOS hau, bai, aipatu dugu lehen, baina ja, pixka bat ja instituzioei begira eta, nola lan nahiko prekarioa diren batzutan artearekin lotuta dauden lanak, ze gauza eskatuko zenieke adibidez instituzioei artea eta musika eta balorazteko edo... Batzutan uste dut ere kritikatzen dugula honitz sistema, ez? Baina nik bizitu dut, azkenean kontzertuetara tortzen diren lagunak gutxi dire, ez? Nik uste dut, eta ja ikusleontzako nire ikuspuntua eta konsejo bat emateko bezala, ez? Baldin baduzue, Olaiak erten du Kriston Pile eta gustatzen zaita honitz uste dut arrazoia daukala. Baldin baduzue lagun sortzaile bat, uste dut lagundu hartzaiola, ez? Azkenen hor lan haunditz badelako. Ez deitu zure lagun musikariari jotzeko gaztetxean ez duzulaik bertze talde bat arpatzen. Haunditzetan eskertzen da, nik eskertzen dut Elizondotik deitzen dagoetela jotzeko, ez? Azkenen zure herri edelako. Baina uste dut ere autokritika egiteko ere eta ez gateko zuzenean goraino, ez? Uste dut lanon bat egiten duzunean haunditzetan azken tokia baloratzen dena zure herria dela, ez? Edo zure zonaldea. Guk prentsan izan ditugu kritika potenteak, baina gero Euskal Herrian kostatzen zaigu gehiago, ez? Ez dakit zergatik den, hori ulertzen aldut komila tartean, azkenean, prentsak erabakitzen du zer publikatu. Baina herri batean herriko taldei saiatzea ahalik eta diru gehien regateatzen, kondizioak, soinu froga gabe. Uste dut, hortik hasten dela ere prekariotasuna, ez? Gero argi dago sektorean, kontzertutako salak ze kondizio dituzten ere jotzeko, bai musikariak alkilatzeko, baina ere ulertzen dut beraien posizioa zaila delako infrastruktura bat mantentzea, ez? Ez dakit, nik uste dut irabultza guztiak herritik eta azpitik hasten direla eta mantxo-mantxo guk aldatu dezakegula, ez? Sistematik ere aldatzen alda, gehien bat komentatu dugu lehenago, ez? Nola erakusten den musika hortik ere aldatzen alda, baina jendea saiatzea bere inguruneko artistak edo artearekin lotuta duten jendea zaintzen, eta ez dakit, kontzertutara gaten, antzerkietara gaten, beraiek idatzitako liburuak irakurtzen, margolanak, ez dakit norbait pintatzen badu ere, beraiek erakusketara gaten eta ematen apoio hori. Nik uste hortik hasten aldela iraultza hau, ez? Haien hezkuntza kontu bat da, ez gaudela ohituta artearen baloratze puntu hori ez dugula ikasi inoiz eta beti ikusi dugula bigarren premiazkoa ez den zerbait bezala edo zerbait hobi baten moduan egiten den zerbait bezala, agian aurreko generazioek bai bakarrik horrela ikusten zutela, ez? Eta gure generazioak hasi dira pixka bat hori profesionaltzat hartzen, unibertsitatea joateko aukerarekin eta eta hien igual hezkuntza kontu bat da? Ez dakit,
ez dakit, izan daiteke alde hortatik ere orai arte ez zaudela baliabide haunitz eta ez zela bertze dozein bide bezala konsideratzen, ez? Bai, ados nago horrekin, bai, izan daiteke, hoi arrazoi bat, baina uste dut arrazoi gehiago daudela, ez? Bueno, esan duzuna oso interesgarria da, eta ni ere horren alde nago, ez? Azkenean inguruan ditugun pertsona horiek, pixkat, bultzatu eta, lagundu, ez? Aldugun einean. Hoi da. Eta gero hemen daukagu, arte eszenikoak SOS, eta SOS ordez, hitz egin dugu honetaz, zer jarriko zenuke? Beste, adibidez, ez dakit, mezu positiboago bat edo... Ez dakit, arte eszenikoa baloratu, ogurritzen zait, ez? Solastu dugun honen inguruen, ez dakit, baloratu. Zer da, kuadrillan hitz egiten duzuen zerbait edo... Ni kuadrillako ematen diet kaina zielaik etortzen kontzertuetara. Bai, ez dakit, uste dut goiz dela mezu positibo bat patzeko, ez? Arte eszenikoak azkenean hitza, aizara, jende haunitz, ez dakit, uste dut oiniken ez gaudela punto hortan, desgraziz, pixket pesimista inaiz patzen ere, uste dut ere, direla gauzako betzen. Baina gehien bat hoi, uste dut oraindik mezu hau denbora bat hemen egon behar duela, ez? Jendeak ikusteko ze garrantzi duen. Eta, interesgarria baita ere, hausnarketa hori. Eta baita ere, badakit ekarri duzula zertxo bait, guretzat. Bai, diska bat ekarri dut, ez? Gure azkenean errantzen didaten objektu bat ekartzeko, eta uste dut hau dela nire lana biltzeko modu egokiena, ez? Nire lana eta nire taldekideena. Hau da bakarrilketa, ez dakitze kamera iden garatzen erakusteko pixka. Pues, hau da nire kamera, hau da gure diska, ilustrazioa bakarrilketa du izena. Ilustrazioa Juan Angel Perotxenak egin du, Malmo estudiotakoak. Superpolita. Bai, Elizondon badu estudio bat. Kriston lana egin du, saiatu da azkenean uste dut guk gure lana argi dugu zein den edo zer kontatu nahi dugun 2 urte egon garelako lanean disko hontan, ez? Baina kanpoko norbait etortzea eta saiatzea ulertzea eta nik orai ez dut imaginatzen nire lana bertze portada batekin. Uste dut lan ederra egin duela, ulertu duelako zein zen bakarrilketan kontzeptua eta arras konten nago ilustrazioarekin, gero kanta bakoitzak ere ilustrazio bat badu kanta bakoitzeko letrarekin zer ikusia edo kanta bakoitzeko situazioa definitzen. Azkenean, bakarrilketa erabaki genuen izenburu bezala, bakarrizketa eta hilketaren arteko hitz joko batekin. Letra gehienak kontatzen dute egunerokotasunean dauden problematika sozialak edo lantzen ditu, ez? Ere lantzen ditu osasun mentaleko pixket borroka hoi eta guk gure buruari jartzen dugun zapalketa edo zama hori situazio desberdinetan eta gure izateko moduaren atal bat hiltzen dugula situazio batzuetan, ez? Azkenean, ni ez naiz berdin eta nik uste denek ez gaela berdin konportatzen situazio guztietan, ez? Ez nintzen berdin egon den zurekin hemen edo ostatuan kafe bat hartzen. Eta pixket, olako situazio guztiei erreferentzia egiten, ez? Eta azkenean uste dugu zaila dela hori irudikatzea portada bat bezala, ez? Daiko kontzeptu potenteak dira eta... Daiko kontzeptu abstraktua ere, ez? Abstraktua filosofikoak baita ere. Hori da. Azkenean, hau bere pedrada izan zen, orain nik ulertzen dut eta gustatzen zait, azkenean bera kontatzen zuen hau gu garela, ez? Azkenean aurpegia zatitua dago eta unibertso bat bada, gure barneku unibertsoa azaleratuz, eta gero berak nahi zituen irudikatu pentsamendu horiek, ez? Eta erabaki zuen marmokak erabiltzea gehien bat baduen, uste dut, animali mitologikoa dela eta ere estetikagatik gure pentsamenduak irudikatzeko gure barnetik eskapo, ez? Itxaso batera eta itxaso hortan itxasoi ez dagoel irudikatzea gure kontrolpetik kanpo edo. Ez dakit, orai ikusten dut, gustatzen zait, bakit kriston pedrada dela eta batzutan esplikazio bat behar duela, ez? Bueno, estetikoki ere, interesgarria da, oso polita, eta gero baita ere, ematen dizkizu ez pentsatzeko, bueno, pues igual ez zuk justo
esplikatu duzuna, baina bai... Claro, bai, hoi polita da ere, eta horren inguruan ere solastu dugu. Azkenean letrak diren nahiko abstraktoak eta ez dugu denek berdin interpretatzen, ez? Eta nik pentsatzen dut bertsatek interpretatzen badu bertzen modu batean, azkenean alde batetik beria dela kantua ere, ez? Claro. Ez dakit. Ba, azkenean sortzerakoan baita ere, sorkuntza prozesuan, zu igual zerbait transmititu nahi duzu, baina gero, harreman hori dago, ez, zu eta publikoaren artean, eta gero, publikoak dauka azkenean, ez, borobil hori izteko edo... Hoi da, eta sortzaile bezala ere denbora pasten delaik, pasten den denean ere ikusten duzu kantak modu desberdinean ere, eta ematen nik ematen dizkiot aplikazio desberdinak ere, kanta bakoitzeai, ez? Interesgarria da, bertzonaz aspertuko ginateke beti kantak berdin ikusteaz, ez? Eta gian horregatik ez dira sartzen, ez? Esan dugun bezala. Hoi da. Ze azkenean, bueno. Eta azkenean beti egonen da norbait ezagutuko duela beranduago diska eta beretako berria izango dela, ez? Hori da. Nik uste hori dela musikakoa duen politena. Ba, mila esker, Jon, etortzeagatik. Bai, plazer bat. Mila esker, gonbidatzeagatik. Saiatuko naiz ez erortzea, nahiko ongi gandela elkarrizketa orai, erortzeko bezala. Venga, perfecto. Ba, mila esker. Mila esker haunitz, nahi duzun arte. Begiratu ingurura eta ulertuko duzu zure haren zergatia hasia eta ustea. Begiratu ingurura eta ulertuko duzu zure txagarraren ustoa pozonduta ez dagoen eta. Begiratu ingurura eta ulertuko duzu zure haren zergatia hasia eta ustoa. Begiratu ingurura eta ulertuko duzu sagarraren gustoa pozonduta ez dagoen eta. Pozonduta ez dagoen eta. Zoinduta ez dagoen eta sagarra. Ez dakirrotiko eta filtroz betetako eta non dago gure natura. Eskoordinazioetan lisa eta zementutan maduen gara. Begiratu ingurura eta oroituko duzu nondik zatozen zein duzun ama. Begiratu ingurura eta oroituko duzu zeru eta lurraren arteko haizeak darama. Zure zama, haizeak darama. Zure zama, haizeak darama. Izakirrotiko eta filtroz betetako eta non dago gure natura. Eskoordinazioetan lisa eta zementutan maduen gara.
Aupa, emi esker.